Senide maiteok, Euskal Telebistaren bitartez ikusentzulez zaituztegun adiskideok. Ez diogu ezer berririk, ezer ez dakigunik, geure Europa zaharrean, mendebaldeko gure herriotan behinik behin, Eliza krisialdi luze eta sakon baten murgildua dagoela esaten badugu. Ez ditugu gure gogoeta xume honetan krisialdi horren arrazoiak eta nondinorakoak sakon azaldu. Ez ditugu hemen aztertu. Bakarrik esan dezagun, azken hamarkadetan hain izan direla bortitzak, gizartearen aldaketak, Elizak ez izan diela egoki erantzun. Ez dugu asmatu, ebangelioaren berritasuna eta ebangelioaren edertasuna belaunaldi berriei eskura emateko orduan. Ikusi dugu gainera, nola gure senide batzuk alde egin duten gure ondotik. Eta horrek guztiak, egoneztinez eta ez baiez utzi gaitu gainontzekook, gelditu garenok. Zalantza eta artegatasun, urduritasun horiek okerreko bi irtenbide hartzera bultza gaitzakete. Urduri gaude egoneztinean eta okerreko bi bide aurkezten zaizkigu. Alde batetik, Elizak bere baitan izteko arriskua dauka. Beldurra, kezka, susmoa, meskidantza, beti dira aholkulari txarrak. Eta inolaz ere ez dugu sentipen horiei men eginez, Eliza gizarteari bizkar ematen dion gotorleku bat bilakatu. Ez dugu geure elkartea, gure Eliza hau, geto itxi bat bihurtu. Beraz, hau da, aurreneko irtenbide okerra, geure baitan istea. Baina aldi berean, eta hau da, saiestu beharko genuken okerreko bigarren bidea, ez dugu ebangelio merke bat proposatu. Belaunaldi berriek ez onartu dituztela eta ez ditugu ebangelioaren eskakizunak moztu. Ustez, mingarriak diren ertzak kamustuz, Jesusen berri ona desetxuratuko ez badugu behintzat. Beraz, inora ez daramaten lasterbide horiek albo batera utziz, Jainkoaren hitzak ate estutik sartzen den kristau herri zabala erakusten digu. Lehenengo irakurgaian, aurreikuspen modura, amairik gabeko ilara luzea erakutsi digu Isaias profetak. Enda eta hizkuntza guztietako jende osatutako ilara luzea. Denak datoz, bilkurara. Eta profetaren aurreikuspen hori Jesusek berak berretsi du ebangelioan. Sortaldetik eta sartaldetik, ipar eta hegoaldetik etorritakoek Jainkoaren erreinuan jartokia izanduko dutela esanez. Hala baieztatu digu Jesusek. Beraz, Eliza, Jesusen asmoaren arabera behintzat, ez da geto itxi bat, herri zabal bat baizik. Inor baztertua ez da herria, denok lekua izango duten herria. Beraz, jatorri eta kondizio guztietako jendeentzat, pertsonentzat, etxe zabala izatera deitua gaude. Eliza, inongo bereizkeriarik egiten ez duen ama abegikorra, ama xamurra izatera deitua dago. Batez ere, ardi galduentzat eskorta izatera deitua dago. Hoientzat bereziki. Baina, etxe zabal abegikor horretara,
ate estutik sartzen ahalegindu beharkara. Hala esan digu Jesusek, hala gogorarazi digu. Kristau fedea beti gurutzearen ezaugarriarekin datorrela ezin dugu ahaztu. Jesusen jarraitzaile izateak bihotz berritzen malkartsuaren bidean jartzen gaitu. Eta inoiz ez da gustoko norberaren gain azterketa egitea eta norbere bizitza aldatu beharra ikustea. Norberari uko egitea, gaitzari aurre egitea. Eta hori dena eskatzen dugu Jesusen jarraitzaile izateak. Ate estua erakusten dugu sarbide. Beraz, gaurko honetan, Jainko aitari eskatuko diogu, gure elkarte txiki hau ere, gure parrokia, gure elizbarrutia, eta Aruntzago joan da eliza osoa, zentzu hontan eraikiz joan dadila. Izan dadila denentzat ama, baina aldi berean erakusten duen ama, zentzarazten duena, evangelioa zalantzarik gabe eta mozketarik gabe proposatzen duena. Horixe eskatuko diogu Jaunari, berak mantendu gaitzala bide horretan, santutasunaren eta zabaltasunaren bidean.